Kaixo, hola. Esta pregunta va para Mar. Yo. Sí, ¿algún consejo o qué aptitud yo como maestra hacia un niño que tiene pues mutismo selectivo, digamos a decir, que se comunica no verbalmente, un niño de 4 años, pero los compañeros le han escuchado hablar con su madre por la calle, o sea que habla, pero en la escuela en un mes 4 palabras me ha dicho así, porque le ha pillado así desprevenido de, pero ¿a dónde vas? No, que quiero pipí, pero si no, o sea, se comunica, pues sí, no, te señala, o sea... De entrada yo te diría tranquila, hablará, hablará, mucha tranquilidad y estar muy atento a todos estos, como he dicho antes, a todas estas interacciones comunicativas, aunque sean muy pocas, que él hace. Pipi, pues nos tenemos que coger a este pipi como si el pipi fuera oro y utilizar nuestra intervención y nuestro turno y invitarle a que él nos lo devuelva, a hacer un turno, a esperar gratuitamente, vamos a esperar, él ya nos devolverá. Normalmente detrás de un mutismo selectivo hay una parte emocional importante. Es posible que este niño, pues ir al cole sea una cosa que en este momento no le guste, no le parece oportuna o no se siente del todo a gusto allí, pero en su casa sí, y en su casa habla. Con lo cual tenemos que pensar que detrás de este mutismo hay una parte de angustia, de no estar a gusto y de no estar bien, con lo cual nosotros tenemos que hacer a través de nuestra voz, de la manera que hablamos, de la manera en que se lo decimos, intentar llegar a su escucha para que él tenga ganas y pueda encontrar placer en comunicarse. Consejo práctico, no te puedo decir mucho porque no estoy en la clase y quizás si hiciera una observación diría, mira, ahora en este momento entra o aquí espera, pero sí que esperar y estar muy atento a cualquier acto comunicativo, por pequeño que sea, y recogerlo con muchísimo cariño y con muchísimo amor, que él reciba de ti que para él eres lo más importante en ese momento, pero que tampoco reciba de ti que estás muy ansiosa para oírlo, que estás muy ansiosa para que hable, porque si no habla parece que como maestra no hemos fluido. No, nada de esto. No es culpa de los maestros, no es culpa de nadie que los niños no hablen. Tú en tu mirada, él no tiene que recibir ansiedad para que hable, sino los niños también reciben de nosotros el, sí, esto está muy bien, pero como no me hables, aquí en 2 días los padres van a venir a decirme algo. Tranquila, hablará, pero tiene que haber mucha paz. Gracias, muchas gracias. Sí, yo creo que efectivamente has dado, la clave es que es un niño que está en angustia, que no está bien, porque fijaros, jarri zaitezte umearen egoeran, umearen azalean. Hain da erreza hitz egitea gauzak lortzeko. Hitz egitea ateratzen da berez, inkonstienteki. Orduan, ez hitz egiteko egin behar da alegin bat. Ez hitz egiteko gastatu behar da energia bat. Energia gastatu, alegin bat egin, ez lortzeko errezana dena lortzea. Ulertzen didazue kontraesana? Hau mekanismo, hau defentsa mekanismo bat da. Dudari gabe. Defentsa mekanismoak agertzen dira angustien aurrean. Eta defentsa mekanismoak ez dute bape laguntzen. Nik konparatzen ditute amildegi batetan dagoen untz batekin. Zu jausten zara amildegitik eta egiten duzu, eta harrapatzen duzu, untza. Eta, bale, ez zara jausten, baina hortik zelan aterako zara. Imposible. Baina ez kendu untza. Hau da, sintoma hor dago, eta defentsa mekanismo hor dago, eta Jose Angel Rodríguezek esaten zigun moduan, sintomari errespetoa, Ez sartu sintomaren kontratatita. Gainera, umeak detektatzen badu, zu angustiatzen zarela, eta zu zaudela irrikitan berak hitz egiteko, da, ematen diozu potere bat, berari, bape ona ez dena berarentzat. Ez diola inolako mesederik egiten.
Ez, ze erantzi guztiz ados esan denarekin. Nabardura bat, begiratu ingo nuke, kasuietan, gertatu leike mutismoa hizkuntza arazorik ez egotea selekziorena baino. Momentu batzutan, beste batzutan ez, baina hizkuntza hor dago. Nik erreparatuko niokena da, gaur goizean aipatu izan dugun gorputzezko komunikazio hori badagoen edo ez dagoen. Ia ume hori uler daiteken edo ez, keinu ez, mimikaz. Ze hau badago larriagoa da, larriagoa izan diteke. Hau da, hitzezkoa ez den komunikazio mota asko ditugu gaur goizean, modu horretara komunikatzen bada, hauek esan dutena nik guztiz ados, itxoinin behar da. Kasu batekin gogoratzen naiz, etzan itxoiten, 3 urtekin hasi zan, eskolan, kanpoan eskolan etzun egiten, urduri jarri ziren, eta orduan nola ere baiteko presio moduko egiten hasi ziren, intentzioek honenarekin, hainbesteaino, eta horrek amak min hartu zuen, ez ziotela amari sinisten hitz egiten zuenik. Eta orduan zea eskatu zioten, ekartzazu grabatuta etxean sinisteko. Pentsatzazu ez zelako zauria amarentzako. Hori ez da egin behar, gutxienez guztiz ados, lasai hartu, eta bigarren mailan, 4-5 urte pasa ziren hitz egin gabe. Bigarren mailan, andereño batek esan zion, beitu oso ondo ulertzen zaitut, eskolan oso ondo zoaz, nire baimena daukazu ez hitz egiteko. Ni nahi nuke, zuk hitz egitea, baina zure borondatea badez hitz egitea, niri bosta jola zait. Handik gutxira, baina ez pixkanaka, bapatean, hizketan normal hasi zen. Ze ez hitz egitea, komunikatzeko modu bada, zerbait komunikatzen ari da. Gaur goizean pixkana buelta horregaiten egira. Hitza ez dagoenean zerbait adierazten du, mezu bada, eta mezuarekin ondo ulertu zuen, agian angustia zen, agian asarrea zen, auskalo zertzen, baina zerbait bat zen. Galderan bat sortzen den bitartean, nik bai nahi niokela, beste galdera bat, marri baita ere, aipatu duzu, galderak egitea, ez dela komenigarria, elkarrizketa, dialogoa, umearen gandik sortu behar dela, ez? Zerbait, eta pinpon partida horretan lehenengo sakea aurrak egin behar duela, ez? Baina egin dezakegu zerbait, nolabait sustatzeko sake hori umearen aldetik? Zein izan behar du helduaren sustapen lan hori, egon behar bada? Seguramente cuando hablamos ¿se me oye? Sí. Cuando hablamos de la partida de ping-pong, de su saque, seguramente nos imaginamos un saque oral, un saque, una manera de que el niño nos dice algo, pero este saque muchas veces no es oral, es gestual, es con la mirada, es con el gesto, es un A, es un I. Esto también es sacar, esto también es sacar. Nosotros para incentivar que ellos nos saquen, tenemos que mostrar respeto, ganas de comunicar con ellos, hacer ese silencio que a veces parece interminable para ofrecer su turno. Estoy aquí y quiere que me lo digas. Y esto nosotros lo tenemos que hacer con la mirada, con la voz. Estoy aquí y yo me espero. Y tú empieza, no hay prisas. Esto es invitar al diálogo, pero en este diálogo no necesariamente su saque tiene que ser con la palabra, no necesariamente. Y esto es muchas de las cosas que a veces nos dicen. Es que él no me dice nunca nada, con lo cual tengo que preguntar, porque él si no, no me dice nada. Sí que nos dicen cosas, nos dicen muchas cosas. Cuando llegan del cole y tiran la chaqueta al suelo, quizá nos están diciendo que han tenido un mal día. Muchas cosas nos dicen. Y es ese turno, ese saque el que nosotros tenemos que recoger y invitarlo a que él entienda que nosotros hemos entendido ese mensaje como un inicio del diálogo. Y para esto tenemos que dar ejemplo, tenemos que recogerlo y decirle, pues sí, hoy ya veo que hoy no te ha ido muy bien el día porque te veo un poco enfadado.
Entonces, quizá con esto la respuesta puede ser, pues sí, María me ha pegado. Y aquí nosotros continuamos. ¿Sí? Nik apuntatu den, Xabier, zuk esandako esaldi bat, epe motzeko frustrazioak, epe luzerako onurak dakarzkiola aurrari, ezta? Gaur egun frustrazioa, ez dakit, oso gaizki eramaten da, txiki-txikitatik, gurasoen aldetik ere iruditzen zait, umeak frustratzeko beldurra dutela, ez dakit. Nola esplikatu guraso bati frustrazio horren beharra, hain zuzen geroko onura izango dela? Nola esplikatu guraso bati? Ze gurasoek ere askotan ez dituzte frustratu nahi umeak, horrek dakarzkin ondorioak, kasketak agontatu beharra eta mila gauza, ez da? Bai, ez da erantzun erraza, ez da, ia fenomeno, ez dakit, kolektiboa suertatzen ezote denari. Ez dakit arazo partikularra den, baina inbeste gertatzen ari da, ez dakit ezote den fenomeno kultural bat suertatzen ari. Beraz, arazoa zea da, eurak ez dutela soportatzen gurasoek. Eurak ez dutela soportatzen, askotan kejatzen zeate eta kejatzen gara, errezetaren bila datoz. Eta kontuatzen bazate fenomeno oso orokorra da. Dano nahi ditugu errezeta magikoak epe motxera. Eta danak kutsatuta daude honekin. Beraz, ez dut uste mentalidade arazoa denik edo mezu arazoa denik oso sustraituta daukagu, normala da umea bezalaxe, gure baitan umea daramagu, eta gaur goizean esaten nuen, umeak 3 lege zituen dana niretzat eta orain bertan. Eta guk ere hori nahi dugu, orain bertan nahi dugu. Beraz, gauza estrukturala da gizakiongan, frustrazioaren kontrako zea bat. Beraz, ez da hain sinplea. Ez da hain sinplea, ze geuk ere, barkatu, nahi genduke formula bat gurasoak konbentzitzeko, berehala konbentzitzeko. Ikusten, geuk ere halako beharra nabaitzen dugu, eta askotan zea dago, geuk ere frustrazio hori jasateko kapazitatea erakutsi behar digula, eta batzutan ez dago gure eskutan. Nik ez dakite bide zidorri dagoenik. Kaso betan, badago zuen sena ere, zuen eskarmentua. Badira gurasoak nola ere bait, batzutan hitzerdi batekin nahikoa dutenak, ezagutzen dituzue, borondatezkoa dira, beti pres daude entzuteko, jasotzen dituzte, zue esandakoak, ez dute askori behar. Baina badira beste batzuk, edo igeskorrak, edo etortzen ez direnak, edo beti kexati, edo beti protestan, edo beti guk esaten duna oso proiektiboak, hoiekin nik uste epe erdira lan egin behar dela, alden bezala zehatu, baina jakin ez direla berehala konbentzituko. Eta hain zuzen ere urrengo pausua da niretzako ezea, hala ere errespetatu. Hala ere, umea bezalaxe. Goizean esaten nuen, ume ez dakit jainko txiki amorragarri horiek, zelako amorroa sortzen diguten, horiek dira errukarrienak. Eta beste guraso horiek ere bai, frustrazio, umeen frustrazioa bizi ezin dutenak, eta eurak ezin dutelako da. Eta eurak uste dute umeak ezin dutela, eurak guraso ezela ezin dutelako, frustrazio hori bizi ez jakintasuna, hankasartzea, gure, eta gu ezitzaile bezala ere, leku berean gaude, ez daukat formulaziorik, baina bai ume txikia bezala ez umeak direlako gu dano daramagu ume bat, eta eutxi inbertzaile bildu egin behar dira. Naiz da gure gogokoa izan ez bere portaera, naiz da gure ustez oso kritikagarria izan, eta naiz da gure ustetan kaltegarria izan. Are eta gehiago pixkate bildu imerko lirateke, eper dira, ia gauzak poliki, ze eurak umea bezala agian gure gana etorriko dira.
zergaitik bere ustezko txarrenean errespetatuak sentitu izan direlako. Gorputzez, patxadaz, ahostonu batez, keinu batez, bueno, itzeingo deu. Eta batzutan lana eper dira egin behar da, epe luzera, edo sekula ez, baina frustrazio hori bizi behar du nire hitzi hori da. Bai, nik frustrazioaren auzi hau agertzen den bakoitzean beti gogoratzen dut ipuin bat. Psikomotrizitak oso ipuin zaleak gara. Guretzat dana da narrazio bat. Eta ezagutzen duzu ipuina No David? Ez duzu ezagutzen? Bueno, erosi, hemendik atera eta oso azte eroste. Edelbibes editorialekoa da. No David. Autorea da David Shannon. Osea, autorea da protagonista. Eta orduan, iruditan agertzen da David izeneko ume bat, eta amak beti esaten zion Davideri. Ez David, eta ikusten da David, hormak margosten. Urrengoan ikusten da David, zikin eginda, etxetik paseatzen. Eta dana zikintzen. Ez David. Gero zagat egiten. Geldi ja, David. Gero bainatzen ur guztia botatzen, bainatik kanpora. Egon, geldi, David. Eta gero, David biluzik korrika egiten kaletik. Eta orduan umeak, ipurdi bat ikusten dut. Eta hola, biurrikeri guztiak, amak, ez David, ez, bale, nahikoa da, nahikoa. Eta azkenean, zigortuta dagoela, egin duelako azkenengo trastada, amak esaten dio, etorri hona David. Eta orduan, azkenengo irudian dago, ama, besarkatzen David, eta esaten, bai David, maite zaitut. Nik uste dut honek erakusten diguna da, umeari esetza esan behar zaiola askotan. Bai. Eta autoreak berak esaten du, bai oso hitz polita da, baina baik ez du ekiditzen hormetan margostea. Baina azkenean, erakusten diguna da, umeen akzioei esan behar zairiela askotan esetz, baina umeari berari sujetoa bezala ez. Umeari sujetua bezala esan behar zaio, bai. Ez dakite. Me ha gustado mucho la intervención de los tres, Iruronak, eta Marrena ere oso iradokitzailea iruditu zait. Me ha parecido muy sugerente las cosas que ha sido diciendo Mar, y creo que hay tanto para profundizar en todo lo que ha salido de todas las intervenciones. Quería apuntar un poquito, hacer una reflexión y abrir una pregunta sobre el silencio. Me ha parecido muy interesante hablar de ruido, de palabras y de silencio. El ruido en una sociedad, decías Mar, de hiperestimulación, de niños hiperestimulados, hipersexualizados, en la que también vivimos los adultos, con mucho ruido, sin poder parar todo lo que pensamos. Y el silencio, ¿qué papel juega ahí cuando... ¿Cómo parar en esta hiperestimulación en la que estamos adultos y niños? Porque ¿cómo escuchar si no tenemos acceso a un silencio interior como adultos? ¿Cómo podemos escuchar un adulto a otro adulto o un adulto a otro niño o niña? ¿Cómo podemos hacer para parar el ruido? Porque si estamos muy llenos de creencias, de ideas, de emociones, estamos tan llenos que si no nos vaciamos un poco, ¿cómo podemos escuchar? ¿Cómo acceder a la escucha propia, interna nuestra, de estar calmados para poder escuchar a los otros, a los niños, y tener más accesibilidad a una lectura corporal, emocional? ¿Cómo podemos darnos cuenta del tono que estamos utilizando? Porque a veces es un automático que nos sale, ¿no? El tono, como decíais, está conectado a lo emocional, a lo corporal. Y me gustaba mucho cómo lo decías. La voz es un abrazo en la distancia, pero nos damos cuenta de qué tono de voz estamos escuchando, o como estamos tan llenos, no sabemos hacer silencio, porque a veces el silencio en nuestra sociedad es algo incómodo. Estar en silencio quiere decir conectar con lo que llevamos dentro.
cómo podemos conectar con el otro cuando no tenemos acceso o no es tan fácil parar y vivir en silencio. Bueno, muy bien. Me encantaría poder tener una respuesta clara y directa a cómo hacerlo. Es verdad, pero es verdad que entre todos tenemos que reflexionar un poco sobre cómo vivimos, la manera en que vivimos, lo rápido que va todo, las pocas ocasiones que tenemos de autoescucharnos, como decíamos en el bucle, de autoescucharnos, de saber lo que estamos diciendo, de la manera en cómo lo estamos diciendo. Y esto supone un autoconocimiento muy grande de uno mismo, de su psique, de su ser, de su cuerpo, de su todo, para saber exactamente cómo lo estamos haciendo. El ruido es molesto, el ruido es bonito en ocasiones, en otras ocasiones el ruido, aunque sea agradable, puede ser molesto. Muchas veces nos encontramos, seguro que todos hemos tenido esa sensación de decir, no, yo con esto estoy muy a gusto, porque hasta cuando estamos en silencio estamos bien. Esto es sensación de confianza, de estar en silencio, de respetarnos, de decir, bueno, yo estoy en lo mío y en lo mío voy a crecer. Y esto lo tenemos que traspasar a nuestros niños para que ellos, cuando lleguen adultos, no les pase ni tengan la conversación que estamos teniendo nosotros. Que ellos puedan tener su espacio, su silencio y su momento y se autoescuchen y se autoconozcan suficientemente bien como para saber qué es lo que transmiten. No sé si te he respondido muy bien, pero es que es difícil. No sé si alguien quiere añadir algo. Dana esan du. O sea, ella misma ha dicho la respuesta. Galderaren bat sortu bitartean, nik bai jonei galdetu nahi niola ez, aipatu duzu ez, modu inkonstientean bada ere agertzen direla, ez? Hor egon daitezkeen trauma dena delakoak, eta adibidez Javierren ganez, belarria eta ahoaren keinua, aipatu duzu, hankapuntetan ibiltzearena ez, badaude mugimenduaren ikuspegitik, ez dakit, arazoren bat, adierazle izan daitezkeen keinuak, edo zuk aipatu dituzun keinu horien atzan zer egon daiteke, Javier? Oi, markatu. Bai, esaten dute, eta Xabierrek uste dut aipatzen zuela, deabrua detailetan dagoela. Eta gorputzak hitz egiten du asko. Hoiek gaur egun deitzen ditugunak tik hoiek edo, ez dakit euskaraz lan esan den, tik. Keinu errepikakor parasito hoiek, guretzat zer dira? Guretzat dira gorputzaren manifestazio batzuk, edo inkonstientearen manifestazio batzuk, ez direnak pasatzen elaborazio simbolikotik. Orduan ez dira ateratzen narrazio bezala. Ez dira kontatzen. Ateratzen dira zuzenean gorputzetik. Eta dira gaiztoak. Totelka hitz egiteak. Gero, danok ditugu, holako tik batzuk, Claro, ez da berdina egotea holan hilearekin, edo totelka hitz egitea, claro. Baina, ze pasatzen da inkonstientearekin? Hiru urtetik berako gogorapenik ez daukagu guk, apenas. Eta 3 urte genituela hitz egiten genuen hizkuntza bat edo bi, ezagutzen genuen jende pilo bat, bideak, espazioak, saltatzen genuen, txiribueltak egiten genuen, egiten genuen danatarik. Eta izaera bat bagenukan nahiko definituta, eta ez dugu ezer gogoratzen, baina inkonstienteak ez du ezerra hasten. Dana gelditzen da hor, non baiten ez dakigu zelan, baina dana da hor. Eta elaboratzen ez dena, simbolikoki narrazioa bihurtzen ez dena, aterako da zuzenean gorputzetik.
somatizazioak dira. Bueno, ez dakit, nahiko erantzun simplea da, baina... Eta belarria eta horrena, da beste defentsa bat. Berak topatu du hortxe. Eta ez bakarrik otsoa agertzen denean, baizik eta geldiuneak ere daudenean, Javierrek egiten zuen tak. Eta askotan, modu harrara eta gurutzatuta, eta hori ditzu. Baina, nik uste dut angustiaren adierazleak direla. Baina lehen esan dudan bezala, sintomari kasuripez. Oso gaiztua dela, beti dagor zelatan. Eta zapaltzen baduzu, sintoma, konpondu barik, bere jatorria aterako da beste nonbaitetik. Ez duzu zer konpontzen. Baina batzutan, klaro, tika batzuen aurrean oso zaila da gorrarena egitea. Baina, seguro, Xabierrek de tikei buruz. Atzo esaten niana, Jon, belarri horrena, guztiz da interesgarria, saio hori, saioiek, benetan oso esanguratsua dira. Baina, zati bat atzore esan nian, atentzio eman zidela, zuzen ere, ipuina kontatzen ari zaionean, ustezko tikoiek beti daukate zentzu bat. Eta gehienetan beti daukate harremanarekin zentzu bat. Eta detailearen garrantzia kontuatzen bat zeate, belarri ikutzeko modua eta desberdina da. Eta ahoan batean azpeatolo bat zurgatzen du, beste batzutan bi, beste batzutan belarria tapatu egiten du, beste batzutan bia tapatzen ditu, baina beste tarte batzutan ferekatu egiten ditu belarriak. Eta hau eta ferekatzeak oso esan ezberdina dauka. Eta nire ustez, errepikatu imerko litzateke, edo detailean ikusi, baina nire ustez ipuinaren mamiarekin zer ikusia zuela. Momenturik larrienetakoan, zen ikustetu ume horrek ez duela simboloa, fantasia eta errealitatea ondo bereizten, eta horregatik uste dutan errealitatea dela, eta horre ikaragarrian gustiatzen da, baina badu rekursu eta bada gu batzutan autoerotismoa esaten duguna, autoerotismoa ez du zer ikusirik genitalidaderekin, bai autoplazerra ematea, babesteko, bere burua babesteko, gaizki pasatzen ari da eta babestu egiten du, baina baliapide interesgarria da. Entzuteko gauza da, baina bere burua goxatu behar du entzuteko gauza izateko. Beldurrezko pelikuletan ere, hor txibiltzen gara ekilibrioan, sufritu bai, baina goxamena handiagoa da. Eta hor ere hor gertatzen da, baina momentu batzutan gehiagizkoa da. Ipuinaren, mamiaren arabera, edo jan egingo du, edo hile egingo du, edo, eta orduan ja bi eskuak, ezin du bere autoerotismoek frakasatu egiten dute, eta orduan ja ze egiten du, autismoak egiten duna, bizitzarekin moztu, harremanarekin moztu. Ez dut entzun nahi, ez dut ikusi nahi, ez dut ezer egin nahi. Nik uste, harrigarria da, momentu txikitan, detaile horiek gorputzak zenbateraino hitz egin dezake, baina ez dira berezko sintomak, ez dira berezko esanaiak. Harremanarekin dute zer ikusia beti, detaile horiek. Atzo bat zehar reklamatzen zuen lanean, oain esatezuen bezala isiluneak reklamatzen zituen, gogoetarako momentuak, pentsatzeko, idazteko, gogoetak egiteko eta bar, ze detaile haue bestela momentuan zaila da hori kontuatzea, gerora konturatzen gara. Bai hori besteik ez. En relación a lo que habéis dicho, en este punto me encanta y cómo él se va escondiendo cada vez que hay una noticia, en principio espera y dice cuando se lo comen, cuando también sale, la primera vez que se va y se va a la pizarra, es cuando oye la palabra enfermo, allí también seguro hay una experiencia de estar enfermo, quizá también negativa, como él cada vez que pasa algo se va, pero cómo Jon hace que vuelva. A mí esto me parece impresionante, porque él se va y lo podríamos dejar que se hubiese ido, pero Jon con sus silencios, con su espera, con su tranquilo, vete, que ya vendrás, que yo te estoy esperando,
cada vez vuelve, termina el cuento. Aquí, si John no hubiese hecho todo lo que ha hecho, este niño a la primera vez se hubiese ido, pero es que John ha sido un interlocutor fascinante de cómo lo explica, de cómo espera y le da tiempo necesario para que él pueda volver sin prisas, con amor y gratuitamente. Galdera bat, trampa daukaz, atzo egin nien galdera, beraz, pentsatzeko gauza izan direla uste dut. Ez, nik atzo Mar eta Jon entzuteaz gogoetat etortzen zitzaidan, bapatean logopeda gorputza hitz egiten, mugimenduaz, keinuez, eta Jon berriz hizkuntza arazoa zuen umea tratatzen. Mundu aldrebes. Logopeda motrizeta arazoekin eta psikomotetista hizkuntza arazoekin. Txantxa, ni galdetzen nien, hau zer dela eta, nahastu geran edo dana marketing arazoa zen, paziente handik hemendik harrapatu behar diren, edo. Baina nik uste askotze sakonaoko galdera zela, eta da, askotan gertatzen zaizutena, nik uste dut, eta da noiz piztu alarma txiki bat. Arazoak sortzen diranean, noiz da momentua zehatzeko edo ezehatzeko, norbaitekin konsultatzeko edo, eta batez ere hizkuntza arazoak. Atzo esaten nuen, 2 urteko ume, nik uste danak eskolaratuta daudela, et noski hizkuntzarekin zer ikusia duten arazoak askotezen nabarmenagoa dira batzutan, garbiagoak motrizitatearen baino. Hitz egiten du, ez du hitz egiten, oso gaizki hitz egiten du, eta berehalako erantzuna izaten da, bai adituena, bai berritzegunena, bai ez dakiz zer, logopediara. Berehala logopediara. Eta ez da hain evidentea, niretzako ez da bat ere evidentea. Batzutan, askotan hizkuntzaren arazoaren atzean komunikazio arazoa daude, lehenengo gorputz komunikazioak. Eta ikusi behar daia mimikak ulerterreza den ume hori, posturaz, seinalatzeaz, gauza asko gorputzaren komunikazioa presente dagoen edo ez, eta arazoa ez dela hainbeste logopedaren gana edo bestea. Baizik, logopedak, psikologoak edo besteak zer egiten duen. Eta ze ikuspegi duen komunikazioaren arazoari buruz. Ez dakit ulertzen den. Ez dut usteain garrantzizkoa denik baten gana edo bestearen gana ematea. Batez ere 3 urtetik aurrea esango nuke, agian gauzak garbiago ikusten ditela, baina 3 urte arte, batek hartu, besteak hartu, ez dut uste, bakoitzak noski bere teknikekin hartuko du, baina entzunketa eta tonikoa eta toniko emozionala, Marren entzuketa ere bai, eta esan diren gauza guzti horiek, bai bat bai besteak, egin beharrekoa direla. Nik garrantzia mani da, ez hainbeste hizkuntza arazoa beraz, logopedia beraz hizkuntza landu behar da, batzutan ez dago eta hizkuntzarik. Baina komunikazio arazoak eukiditzake ala ez. Beraz, hori izan atzoko galderaren trampaz, dana erabat nahastuta zegoen. Zerbait markatu. Zer gaitzekorik ez badute Marrek eta Jonek, hemen bukatuko dugu goizeko saioa.